Bueno, gure folklorea kanala sortu nun, bereziki, ba, zegoelako jendea, pues, euskal eduki sortzaileak eta bestelako jendea, gauzak egiten zituen euskeraz eta erreferentzialidade falta sentitzen ulako zutela. Eta, pues, orduan, bereziki, ba, gustatzen zaizkiten gauze hitz egiteko, jendeak horren beste hitz egiten ez duen gauze hitz egiteko, zen ba gaude euskaldunak, pues ba zaletasun anitzak ditugunak, da pues batzuk representatuak ikuste eta beste batzuk ez horren beste. Orduan, besteak beste gure folklorean nago euskal eduki sortzaileak elkarrizketatzen. Asteko ustetelako ez diala ezagutzen eta bestetik, pues ba ikusteko euskaldunok egite ditugun gauza ezberdinak, ez? Zea mapa horretan, pues irutzen zaitelako garrantzitsua dela. Orduan, hortarako gaur Josemiel etorria. Josemiel tui txilaria da, joder, ez zitzean ateratzen. Twitchlaria esan barru, ez, Twitchlaria ez da, bain goz, bintzat. Txilaria da, tiktokerra da, eta ba, beren jenal ez berdinetan ibiltzen dan pertsona bat da. Orduan, ba, pixka bat, ezagutzen ez zaitun antzako nola aurkeztuko zinateke, esplikatuzu, ze... Bueno, nik urteak dara bantzki, batez ere tutu diterren, eta orain azken aldian, azkeneko urtean edo TikToke, egia esan, helburua da ni ondo pasatzia. Bai, bideoak iten TikToken iten ditudan egin bezala, edo txiokatzen detenean. Helburua ere ez da jende askoren gana iristea, edo iritzia sortzea, edo nik ondo pasatzen dut, eta hori da helburu handina. Gero beste batzuk bidean nerekin ondo pasatzen badute ere, ba zoragarri ongi etorri. Eta ba, azken aldian nahi naiz bideo asko egiten TikToken, ba humorezko bideoak edo, humore txarra gehienetan, zuria ere bai, boomerra ere etiketatu izan dute, ba bueno, denetarik. Gustatzen zait galdetzea jendeari nola iritsi izan gaur egun erabiltzen dituen plataformetara. Zu bereziki interesatzen zait nola iritsi zinen TikTokera jakitea. Jo, ba sare sozialak hasieran ez ditut ulertzen, batzutan irutzen zaizkit komplikatuak, ez dakit ja nere 40 urteko talaia honetatik edo zer ote dan, baino horatzen naiz Twitter, bueno, Twitterren duela urte asko hasi nintzenean, irutzen zitzaidan erramita komplikatua eta enion erabilerarik ikusten. Eta baino neuz ez zantzan lortu arte edo deskurritu arte komunidade bat, ez? Noiz iritsi zinen Twitterera? Jo, Twitterera iritsi nintzen lehenengoz duela ba 10 edo 12 urte. Eta hasieran, bueno, hasieran oso zaila dira Twitterren, ez dakit jendeak asko dominatzen duen edo ez, baina hasiera zaila dira, zergatik oihartzuna besterik ez dezulako entzuten. Hau da, zuk ez dezu inolako zalapartarik egiten, gauza bat esan, edo ez esan, edo ez daka inungo eraginik ez. Eta gainera oso sare soziala handia da eta zure lekua bilatu behar duzu. Nik euskal komunitatea topatu nun arte, enuen nire lekua topatu, adibidez. Eta, bueno, hasi nintzen irakurtzen batez ere, ba, zehozer idazten, eta ikusi nunean euskal komunitatea handi bat zegoela, eta parte hartzeko presnegoela, egia esan, geroz eta errexago izan zen, ba hori, besteekin harremanetan egotea, osea, eta kuriosoa da, eta ematen du, ez da, kontradiktorio xamarra dela, baino, hizkuntza minorizatu txiki bat heltzen diozunean, orduan topatzen duzu zure lekua, zure komunitatea eta zure historia, ez? Eta beste ze hortan ba ez? Eta gero ez TikTokekin ere gertatu zitzaiala hasi nintzela gaizki bezala. Osea, nere semea da bakitan zitzaiala, TikTok ta nire esan, hori txorak eri bada. Zan ginean, pandemia ardian, eta egia da ginala, bideok eta grabatzen etxian, ez? Ba, mobilak egin, ezakizek, gero montaje bat ditzen, no? Ezakizek, ba, guretzako, ez? Ba, demora pasa bezala. Eta zan, hori txorak egin bada. Eta gero hasi ginean, ba, experimentatzen da, txorak egiten da, astezea, eta egia esan, sare soziala da nahiko eskertua zentzu hortan, osea, gora juntzaitezke, ozen txorak egin da, ba, viralizatzen da, pare batek ikusten zaituzte, ba, erantzuna dituzu, eta, bueno, holaxe hasi nintzen.
guretzako, ondo pasatzeko, hasiera numeekin, gero Nerea bilakatu nuen, esan, buah, nik oso ondo pasatzen dut, eta uneretzako egia da. Eta horrela iritsi nintzen TikTokera, eta oso erresa da, oso aplikazio erresa da, eta momentuan iruditzen, osea, zure momentuko txorakeri batekin egin dezakezu gauza desente xamarra, bai? Eta feedbacka ere handia izaten da, eta horrek laguntzen du, Nik esaten dut askotan, jendearekin hitz egiterakoan eta esaten dut, TikTok dela inondi batean irudimenaren sare soziala. Zen, irudimentxo alin batzea gauza pila bat egin ditzakezu. Osea, asko nik uste, asko baloratzen dula hori edo asko baloratzen dala hori. Osea, bai, gauza kreatiboak egitea. Baina, joe, egin batean Twitter ere bada, baino gehiago hitzez eta irudiz eta auta claro, beste. Ez baino bai, arrazoi duzu. Nik konparatzen un bereziki Twitch eta TikTok eta claro, Twitchen behar duzu pues ezagut abila izan joku baten jolasten, ordenagailua ardion, no sé qué, behar dituzu aurrez behar dituzu gauza batzuk egiten hasteko ta TikTok alde horretatik da ideia bat daukazu egin dezakezu. Ez dauka erdiko paso gehiagirik eta alde horretatik asko gustatzen zait. Sare sozial. Ni Twitterera ezberdin iritsi nintzen ta kontatu nahi nun porque graciosoa. Baginen euskara sustatzeko, baina euskal kosmovisioa ez dakit, holako movidaren bat, osea tipo goazen Euskal Herria pentsatzera holako espazio bat, ez? Eta zan informatikari buruz, ez informatikaz, baina bueno, gauza digitala, ez? Gauza digitala, eta ni sartu nintzen horrea, eta zeon, kristo guztia, absolutamente kristo guztia, Twitterren. Niken egin Twitter zertzan. Bakoitza genekoan ordenagailu bat, eta jende guztia Twitterren mobiak idazten, da bai, hau izangoa traola, eta ni zer da traola, oza, zer da traola. Eta pasatu nun, superraiatuta, nola ordenagailua neukan, da jende guztia gauzak idazten zen ordenagailuan, da nizte idia idazten hauek, eta enbora guztin, gemelia sartu nintzen, eta F-bost, pentsatzeko zerbait nintzela egiten. Osa, benetan, super ragoiatuta. Taka, orduan, hornekin esen egiten da, ni iritsi nintzela oso modu ezberdinan, porque ja, euskal komunidadeak sartu nindun. Osa, esan nahi dut, hortzegon jende guztia, pues euskal komunitatean oso jende ezaguna da, ez? Eta ordun ja hasieratik neukan ez kontzientzia hori eta pues nik lehengo jarraitu nitunak eta agian nire lehengo jarraitzaileak zian denak euskal komunitatekoak eta ordan. Mm-hmm. Ezberdin. Neretzako raroa izan da TikTokena. TikToken bereziki zuengatik sartu nintzen, ezagutzen Twitteretik, bereziki ezagutzen dut jende bat, eta TikToken zenbiltzaten euskal komunitatea sustatzen tabar, eta zeron, sartuko naiz, baino orain dela oso gutxira arte, oso modu suabean, oso ikusle, ez. Zen egia, zuk eukiezula joera hori, egiteko hori, txisteak, como gauza oso visualak baitare, eta ni hor ez naiz oso eroso sentitu eta orduan ez naiz hor sartu gehiegi. Beste mota bat ezten dena gola jokoz kanpo agian ere gauza, baina ni sentitzen dena gola jokoz kanpo. Como que naiz serio egia TikTokerako ez dakit nola esan. Bueno, hori ez dakit hartu nagoen, baina bai, egia... Baina kontua da bai, baina zuk beste duki mota bat igotzen duzu, ezta? Azken aldean ikusi dut, jo, bideo batzuk, gaina ikusi eta bai. Gaur bertan ikusi dut Kataluniakoa, 1979 ingurukoa, nola galdetzen zuten, euskaldunoi buruz, independentziari buruz, edo gure bai. Askatasun grini hori buruz, eta ze iritzi ezberdinak duela, berrogeita piko urte, ez? Eta oso kuriosoa da. Eta hainbat bideo ere jarri izan dituzu, bertsolaritza iburuzkoak, euskera iburuzkoak, eta egia esan horlakoak ere eskertzen dira. Eske TikToken erdal komunitatean dazkazu, baina eske denetari. Telesail batei buruzkoak, ez? Eta klip pilo bat horrei buruz.
Edo beste bat, ba, hori, ba, ba, bideo parregarriak, pun, historikoak, eske mila gauza dituzu, eta euskeraz egia da, ez da hola, iaia edukirik, eta da on gutxia, ba, bueno, ala moduz egiten dugu. Eta gaur, sorpresa oso oso agerradablia jasodet, zer inkusia, Iker Lauroba ere gehitu zaikula. Eta zen, bueno, Enaiz bakarra izango txiste txarrak egiten dituna eta boomer bakarra izango. Nik nere ama sartzea lortu dut. Hoi da logro extra plus. Da, bai, eske kirola egiteu. Bai, eske nik ustet, eta de hecho, nik, esan diot, nik ustet, beak eukiko dula, nik baino 5.000 aldiz arrakasta gehiago, zen kirola, eta o sea, gauza fisikoak egite ditun jendea, dantzatu tal, irutzen zait, askoz jende gehiagoren gana iristen dala TikToken. Zen, egia da, agian, oza, alde batetik, super berri hona da ikustea, baudela euskal sortzaileak, egon nintzen lengoan pentsatzen, da, TikTok da, sare soziala zeinean euskal sortzaileek daukaten agian jarraitzaile gehien. YouTubeen eta Twitchen, baina askoz gehiago, desde luego. Eta orduan iruditzen zait, TikTok iristen dela espazio batzutara beste sareak ez dianak iristen, edo behintzat euskal komunitatea, behintzat euskal komunitatea zari naiz bereziki. Euskal komunitateko pertsonak iristen diala beste espaziotan ez dian, iristen ez dian lekutara, eta hori super interesgarria, baina beste alde baitare, kezkatzen hau, TikToken dagola joera bat super super zabala erdararen bidez aztekoa. Ta osea, nei hori kosta egiten zait, egia esan. Ni beste kultura batetik nator, egia da, eta beste kultura batetik etortzeak agian beste chip bat dauka, ez? Baino osea, lehen Twitchen egonez komentatzen, eta esaten un ideia zentrala zan gatoz generazio batetik euskeraz ikasteko lan egintzuna eta orain ari da ematen buelta. Orain euskeraz azten ari da jendea erderaz ari da sozializatzen. Hor, beste arazo bada, beste frente bat. Eta iruditzen zait hortarako TikTok horri aurre egiteko, TikTok edo sare sozialak horri aurre egiteko espazio superinteresgarria, baino baitare da oso zaila. Zen, joe, ni jarritut TikTok batzuk eta jendeak esaten zun, tipo, oza, batek esaten zun gaztelania zala asignatura. Osa, gaztelania zan hizkuntza zan erdera, eta asignatura zan gaztelania. Eta hortik abiatuta, badago jende bat zein entzako euskaran, eta nik horlako jende asko ikusi TikToken, dan klaseko gauza bat. Klaseko right. Gauza bat, eta hori da super, super garrantzitsua horrekin austea. Osa, nola egin, baino nola egin, eta hau da nere galdera eta potentea, Jose, Arkakuso que se den du, Jose Miguel Boomer. Bueno, es andado. galdera da, nola egin euskarak irabazteko espazioa aisialdian. Es que usted, bai zu, bai ni, bai Arkakuso orain sartu dana, bai jende ezberdin asko, hortan gabiltzala. Baino da oso zaila. Oso zaila, esango dizu zergatik. Pertsona batzuek daukaten ikuspegi hori euskerarena, pertsona askok eta itzaiten ari oso jende gazteaz, ez? Zeren oso jende gazteak jarraitzen gaitu TikToken. Ume, nerabe, aurren nerabe horiek. Daukaten askok daukaten euskerarekiko bizioak tristetu nau, harritu nau, arduratu nau, asko kesaten dutelako eta hori gure ingurunean ez da gertatzen eta beti Gipuzkoan bizi gehala eta beste realidade soziolinguistiko bat daukagu tokian tokikoa, ni Donostia Lasarte eta Abaltzisketa ez da berdina
Hori da. Eta ni Donostin bizi nahi, Donostin edo, esan eta Antiguan ere beste, Antiguan ez da altza ere, baina esan ez naizela bizi Zumaian Azpeitin edo Abaltzisketan, ez? Mm. Baina, bueno, Gipuzkoan bizi naiz eta egin batean euskaraz bizi zaitezke lasai asko. Bai, eta nik adibidez ume txiki bati ez dakit nola hitz egin erderaz, osea oso arrotza zai. Bai, ume erdaldun badenean, ai ama, umei eta txakurrei euskaraz egiten zaie, bai? Eta orduan, harritu nahi, inbeste gazte ikustea esan ez. Batetik, ze jarrera txarra euskarak, jo, boa, estamos de vacaciones, euskaran, zeken, Eta, jendia arrituta, horrek ere tristez ezaitu, TikToka euskaraz, esan zuzera, boa, lehenengo atzea, ikusten detena, boa, baina hau ere, euskaraz egin daiteke, da, uste, izkuntzek ez dakatela mugarik zentu hortan, ez? Baina, ez dira konsiente, oso barrenatuta dakete, aixaldi motau, gaztela, zinea ere, erdera den bezala, edo hainbat gauz, ez? Gero antzerkiak, antzerkira zoaz, eta umentzako antzerki, paiazo eta bar, ia guztiak euskeraz dira. Liburutegira zoaz, da, liburu asko euskeraz dira. Baina gero nerabentzako eta mundu guztia gaztelera da. Eta ulertzen dut globala dela, mundura leio bat dela, eta bueno, aukera dakazula, zorionez, beste ezakit behaiek esaten dute bezala, 500, 600, 700, 800 milioiekin ere harremanetan egoteko gaztelera niñari esker, ez? Baina, nei ateratzen zait, eta nei justatzen zait, nerean, nere gertuko gauzak, nere gaiak, nere ez, beretan, badaude gauzatzuk internazionalak dianak, baina horiek ere euskaraz den daitezke. Bai. Eta gero, baina zure gaiak eta zure historiak euskaraz egitea, nei iretzen zait. Gainiregia da, fantasma hori dagola, ikusi zaitzakete 600 milioik. Hori ez da reala. Hori ez da reala. Azteko da, ideia super absurdo bat erabiltzen dena bereziki hizkuntza gutxituak desagertarazteko mapatik. Baina, hemen komentarioetan jartzen du Jose Miel doble maulerrek esaten du. Jose Miel, doble mauler da egondana egiten... Soinu frogak gurekin. Bai, soinu frogak. Jose Miel en TikTokak ikusten ari naiz eta viral batean bate galdera bota du. ¿Quién vería un programa en euskera? Eta Arkakusok esaten du, nik uste zerikusi handia duela kontsumo oiturekin. Ez baitago eskaintza askorik, ta horregatik harritzen dira horregatik. Ez dago eskaintza eura kontsumitzen dituzten espazioetan. Hori egia. Baina, hasiera batean etzen gazteleraz, egongo, ere? Esan, inglesez hasiko zan asunto guztien aginatzen, Eta inglesez, eta gaztelera hasiko zian, eta hasieran gaztelera arrotza edo izango zen gauza batzuetan. Ez, musika mota batean bezala ere bai, eta ez, baina azkenean gaztelera dena egin daiteke, eta egiten da. Eta inoko konplexurik, baina gaztelera zutrea sonatzen dut, ostra, inglesez hobeto. Bideukat gauza bat askotan esan detena, baina interesgarri irutzen zait planteatzea, eta da, nere ustez, ez aiole ematen garrantzia, osea, daude bi foko alde batetik ez dago eskaintza nahikoa, baina eske bestetik espazio batzutan ez zaio ematen garrantzia nahikoa umen gauzak kontsideratzen dialako. Ni ego naiz hitz egiten jendearekin, jende askok ez daki Twitch zer dan. TikTok jakingo dute oso sabes, kasualki. Eta dauzkaten erreferente guztiak, dia erdal erreferenteak. Ez di existitzen euskal erreferenteak. Zuhun behartzea esaten jendeari, badakizu euskaraz honek eta besteak egiten duela, tal. Eta ordun iruditzen zait, oraindik falta zaiola, jendeak kontsideratzea espazio bat serio hartu beharrekoa. Danola, ez dan kontsideratzen espazioa serio hartu beharrekoa, baitz ez errez egiten. Bai, ez du estatusik, ez? Ez du, bai. Ba, beste, ba, ez dakit nola esan. Baina, oiek bai diala bumerrak, eh? Oiek bai, ez ni. Ez emet, kontutan hartu behar dezu, ume eta nera beguztiak hemen daudela. Hemen, ez dakit TikToken dauden,
Twitchen daude, bietan, edo olako plataformetan daude. Streameatzen, YouTubeko bideoak ikusten, bueno, hortan daude. Adibidez jartzeko. Zuk esaten baiozu kuadrilla, nerabe kuadrilla random bati. Bueno, guazen mendipuntara nizerakit. 19. mendeko pelotarien sagak ezagutzera eta euskaldantzak dantzatzera. Igual esateizu. Ez. Osea, mesedez. Eta zuk esaten ez du. Ez que ikusten, euskal nerabek ez dute zerre jakin nahi euskararekin. Zuk esaten diozu, ei, guazen, Twitchen stream bat prestatzera Twitchen, agian esaten dizute baitare ezetz, baino eske askoz probableago iruditzen zait reakzio positiboa eukitzea horri. Ta iruditzen zait horri ez zaiola garrantzia ematen. Osea, como que daude eskema batzuk super zarkituak, eta pues ez dakit, orain dela 40 urte gustatzen zitzen punka bezela, tio, punka bezela, osea, barkatu nazu hau baino, punka bezela, osea, basta ya, tío, basta ya, basta ya, 40 urte pasatu dira, joder. Ponka guai da bat, tío, kotxean jartzen dezu eta bidatzeko. Osea, mesedez. Mesedez, eta iruditzen zait, pixka bat hori gertatu dala, ez? Gauzak egiteko modu bat, eginda, garai batera arte funtzionatu du, baina esken ere ustez internetek dena revoluzionatu du. Osea, dena revoluzionatu du. Joe, ni gogoratzen naiz, niretzako ze impacto fuerte izan zan, porque ni de repente pasatu nintzen nere herrian lagunak eukitzetik, nere herrian lagunak euki bai, baina nere referente asko kanpoan negotera. Eta kanpoan dagona ez da ikusten. Nik interneten dauzkadan referenteak horiek ez dira bisibleak, baina eske baude. Eta hori gertatzen zaigu. Eta iruditzen zait hori dala enfoke bat oso gutxitan egiten dala. Oso gutxitan kontuan hartzen dela. Eta, claro, irutzen zait, gauzak nahiko aldatu diala hori kontuan hartzeko. Eta berandu ibiliko gehala, ez balin bagea pixka bat martxan jartzen horretan. Eta asigeanean martxan jartzen izan da gure borondate hutsez. Osea, nik uste hori esan behar dela. Gure borondate hutsarekin aigea ja industrian zerbaiten aurka. Osea, zen gazten. Bai, ez, baina esan etena, gazteleraz industria da, Gazteleraz industria da. Ta guari geha gure borondate utxez industria baten aurka, eta zergatik ari geha gure borondate utxez industria baten aurka militantzia gatik, bai, meo baitare, inorkezulako ikusten borroka horren beharra. Ta gu, probablemente, bueno, agian batzuk gehiago, besta gutxiago, ni hasi nintzen Twitchen streameatzen Twitch erabiltzen ulako. Osa, erabiltzen nun, eta esan nuko, pues, nina dut egin, nina dut euskeraz golf partiak egotea. Eta hola zin nintzen. Porque nahi nun euskeraz egotea golf partiak, tio. Baita oso zehatza da, eh? Oso zehatza da, eta oso zaila izango da publiko zabala eukitzea, baina ere, gure helburu ere ez da jende asko ikustea, eske askoren argudioa da, ez zaitu inork ikusiko. Eske gaztea zingo bazenu, 10 aldiz edo 100 aldiz gehiago ikusiko zintuzkete. Ba, niegon, enago bat ere ados. Enago bat ere ados horrekin. Zeren, nik nuke jakingo nola konektatu publiko horrekin. Total. Total. Eta irutzen zait, gainera, nik askotan esan dut, eta bira, hau igual interesgarri izan daiteke komentatzeko, irailetik aurrera, daude, zer dago? Irailetik aurrera dago Bertsolari Txapelketa Nagusia, irailetik aurrera dago Euskaraldia, irailetik aurrera dago Euskararen Maratoia Lasarten, eta irailetik aurrera dago Durangoko Azoka. Da, urte bat, zeinean azken hiru hilabetean juntatzen dian euskaldunontzako erreferentziazkoak dian gauza pila bat. Eta udaberrian korrika eduki duzu ere bai, Guk normaltzat emanten dugun zeozer, baina munduan norbaitek ikusten duenean, ostras, hauek zertan ari dira, flipatu egiten du. Zer, guretak gauza normala. Hemen ikusle da bilen Arkakuso ibilizan korrikan gauzak egiten. Ibili da jendezbernia gauzak. Baina esan egiten da. Izango da garai bat super referentziala izan daitekena euskera.
Orduan, irutzen zait, eta dijoa lehen esaten ari zinenarekin, irutzen zait horrelako... Zer da hori? Irutzen zait horrelako... Ez dakiz agertatu, baina. Honek esaten dit, demora asko pasadetela... Vale. Eta nunbait deskantxo hartzeko. Bale, ados. Ba, horren beste gauza erreferente ukitzeak horren denbora gutxian, neri esateitena da, guazen egitea, gauzak, guazen sarea eta kalea juntatzera, irutzen zait hori dela gauza super garrantzitsu bat, orain arte gutxitan saiatu gean egiten, saiatu gea, baina gutxitan saiatu gea egiten, eta irutzen zait geroz eta gehiago inbar dela. Korrika dago, eukidezala saretan presentzia. Hortikan ere iristen dalako erreseago. Ez izu irutzen? Osa, ba, bai, irutzen zait eta oso gara hipotentia dela, baina nola dedikatu gaitezke gu, zu, ni beste bat, hortara, inungo mediori gabe, denborari gabe, osea, ba, gaur bezala, venga, amarratak, bale, esan da, amarratak, bat gutxi, eseri, zitze, ostras, zaila da, osea, norbaitek ere apustu egin beharko luke horregatik, bai? Bai. Ba, hor... Mediak behar bituzo. Bai. Osea, bi ez da bai da ezberdin dia, baina bai. Ados nago horrekin. Nik hor esan nahi nuna gehiago zan, eta ados egon nik ere esan dezunarekin, nik hor esan nahi nuna gehiago zan, sareetan euskaldunok egin dezakegula zerbait berezia euskaldun entzako. Korrikari buruz hitz egitea euskaldun batek egingo du. Korrikari buruz ez du zure... TikToker Yankee favoritoak egin hori, ez da gertatuko. Baina Jose Mielek agian itzen goitzu korrikari buruz. Hortik konektatu alko duzu euskal komunitatearekin. Baude modu asko konektatzeko, eta iruditzen zait, hizkuntza komunitate txikiek inguruan gertatzen dian gauza relevante irrelevantzia ematen, lortu daitezkela gauzak. Bai, ados nago zurekin, baina uste bi gauza egin behar dirala. Bat, hori, azkenean ezin dugu ahaztuz, hori gure kultura eta gure ingurukoak, eta jendeari eskaintzen badiozu, bale, bere etxe onduan daukan hori, eta, bueno, ba, zuzea bakarra hori eskainiko diozula, ondo esan dezun bezala. Baina, geho ere, behar du gai universalak euskeraz. Behar du, janki batek, edo hindu batek egiten ditun, txorrada berdinak, osea, normaltasun osoz. Eske batzuk pentsatzen dute, eta batez ere, hainbeste gorrotu ditudan, euskaldun erdal sortzaile horiek, euskerari buruz, baino gaztelera zulertzen. Euskal Herriari buruz, baino, eta zeinentzako, eta referentzia zein da, ez da? Porque los vascos somos, porque tal, baino zeinekin ari zehari zeiten. Osea, zer nahi zu, madrileño ahi esan, eske ezberdina nahi, zure ezberdina nahi, ba, esaten badiozu, gazteleraz, eta bere kodean, berak ulertuko du, ezberdina zera, baina zera, Valentziakoa bezala, ere ezberdina dela, eta Andaluza bezala, txistea kontatu dituna, eta bestea, eta gaina hori hortzen gara. Andaluzekin esartu, Osea, kanal honetan Andaluzekin esartu, Ez. Bromazan. Nik ez diete zer egotziko, Osea, nik nire apustu argia Twitterren hemen, TikToken dana euskeraz egiten dut, baina uzet ala inberretela zeren, gazteaz, gauza pilo badaude. Eta egia esan ezaizkite interesatzen. Bestela baditu kanalak topatzeko eta auto beze, baina nik nahetena da euskara sortu, eta, a ber, inongo pretensio gabe, baina erreferente batzuk behar dira hizkuntza guztietan, eta gure erako gu bakarrik gaude. Ez pentsa etorriko dianek derrepente beste 50, eta, bueno, etorri daitezela, eta ojala, baina oantxe bertan ez dago ez, Eta, bueno, nire alabanera behar da, nire semea iaia, eta ez dakate inungo referentziarik euskeraz. Eta behaien komentario guztiak, interneti buruz, YouTube, gazteleraz dira. Gazteleraz ez dutelako beste hizkuntzarik menperatzen, beste da inglesez ere izango lirateke, edo frantsesez edo ez dakit, baino... Baina horrere, euskalgintzan egiten dienean analisiak horren inguruan, eske... YouTube esaten dezunean edo Twitch esaten dezunean, eske jendeak Andorran pentsatzen du. Euskalgintz esan nahi dut, ez dala neraben kontua. Eske euskara pentsatzen dutenen kontua ere bada. Pentsatzen dute Andorran. Barkatu. Kaixo. Ja, gure markoa zein da, bai. Kaixo. Osea, eta claro, eta esan beharrean, ei, guazen indartzea, euskaraz dabilen jendea, guazen
babesa ematea eta goazen gauzak sortzea, espazioak sortzera, ez. Andorrako ez hitz egitea zatoz. A ber, barkatu, mesedez. Andorrakoak ez dira gureak. Bueno, ez da zentzu baten. Ez dira gureak, ez da zentzu baten. Ez. Claro, eta... Idealetan, eta ez ezetan, ja, eh? Ez dakit, agian biharko egunean zuberora guaz, gure bai, paradosio fiskal bezala, eta oso altua egiten, eh? Gure xoxak ez dizkio... Egia, arkakusok zuzenketa bat egin du, ate bai. Hori egia da, ate gurea da, baina ate bakarrik. Baina bai. Galdera batzu dazkatemen prestatuta, eta bat da, oraindikan ez dizutela egin, eta interesgarri irutzen zait. Mas o menos kontatu duzu zer egiten duzun, baina zer motatako edukia gustatzen zaizu? Osa, ze gustatzen zaizu zuri? Pizkatela horatu egin guztut. Ze eduki gustatzen zaizu zuri TikToken, euskaraz ez dagoena eta gustatuko litzezukena euskaraz egotea. Osa, ze gustatzen zaizu zuri, eta gero aparte, ze gustatzen zaizu ez dagoena euskaraz eta nahiko zenukena euskaraz egotea. Ja. Yeah. Bueno, igual ez dizute esango, bestela igual ideal apurtzen diatzelako. Ez, egia gauza pilo bat daudela interesgarri edo ez, denbora pilo bat pasatzen dezuna eskrole egiten. Eta TikTok hortarako zoragarria da. Zeren denetarik dakazu. Eskrole egiten dezu 10 aldiz, eta 10 gauza ezberdin agertzen dira. Bai, ez badakazu fokoa oso gauza batean jarrita, ba, beti gauza berdinak jartzen dizkizuna, buah, flipatuten dezu, eh? Pasatzen dezu, eta kazu bideo bat, ez dakit, ba, errezetak minutu batean, ez? Azkar egiten duten horiak eta pa, hori adibidez euskeraz ez dago. Bai, eta askotan, ostras, hau gorde ingo pan. Gero, ba, hori, ba, gauza fisikoak edo egiten dituztenak, ez? Esan dezun, ba, de repente, ba, batu da de, joder. Ingles, batzuk, ez dakit, inglesako amerikano adian, baino oso ona dia bi tipo, etxe batean bizi dira, ba, etxe tipiko bi pisutako hoietako bat, eta jardinakin eta uta beste, eta ite dituzte, kriston fantasmen madiak, ba, korrika leku bat dituztea, osea, ez zarakit, osea, batek frigorifikoa irikitzen du, esnea botetzen du horrela atzeaka, besteak hartzen du, osea, olako, osea, lehiotikan botatzen du motxila bat, beste ateran jardinea, horrela egiten du, jartzen zaio korrika leku, osea, osea, kriston perladak dituzu, eskrole ematen dituzu, eta dakazu beste, eske, ikusi besterik ez dago, eta hori, osea, osea, gustatuko litzaiake euskeraz ere eukitzea, ba, beste hainbat eduki, bai. Zuk egiten dituzu, lehen esan dugu bezala, bideoak eta egotzen dituzu, ba, eske hori oso abez azgarria da, bestela bideoak bakarrik azteraz ikusiko dituzu, zeren Espainia koparatia agertzen zaitu, eta dena da, azteraz, Telecincoko serian klipak, ez dakitzer, eta derrepente, haien artean, nekorenak agertzen dira, bai, eta agertu daitezela, bai, gero dituzu beste sortzaile batzuk, ba, hori, ba, batzuk, esan dezuna, ba, kainakai bezala, abesten, anepe bezala, dantzan, June Portillo bezala txistek kontatzen. Kompetentzia. Zure kompetentzia, June Portillo. Ez da batere. Bai, azkenean, jo, kompetentzia, ojala kompetentzia sano bat eukitzea eta ze ondo, eta bai Iker Lauro bat sartu dela babitu. Beste bat, ez? Gure kausarako, ez? Txiste txarra kontatzeko, eta ez da betuko... Faltada nere bertxoen proiektuak exito eukitze horrek, a ber, berriz, udara amaitze aldea berriz hasiko naiz reaktibatzen hori, ea jendeak pues, gogoiokin hartzen duen. Oain, jarraitzaile asko eukitut bideoen mobiagatik eta esperantzakat baten bati gustatzea rolloa eta ardun, a ber, baten bate gehiok erantzuten duen. Haberra. Arkakuso galdetzen du. Ez, barkatu, arkakusok ez, doble maulerrek, eski arkakusok asko jatzen dut, eta justo mezori doble maulerrena. Doble maulerrek, esaten du, Jose Miel, euskal edukia sortzea nahikoa da, ala ikuslegoak ezik eta pixka bat beharko luke euskal edukia kontsumitzeko baita ere. Eta arkakusok galdetzen du, zein da TikToken azteko gakoa? Wow, barkatu, ez dut doble maulerren galdera ez dut ulertu. Euskal edukia sortzea nahikoa da, ala ikuslegoak ezik eta pixka bat beharko luke euskal edukia kontsumitzeko baita ere. Alegia, euskal edukia sortze hutsarekin ja egin dugu gure misioa, edo pentsatzen dut euskal sortzaileak ezagutarazi, baina baita ere pues euskal erreferente kulturalez hitz egin, ez bakarrik pentsatzen dut.
Bai, baina, karo, ikuslegoak zer nahi du? Esan, hitz egiten nahi geha oso ikuslego gazte batei buruz, eh? Osa, Xavier Pérez Mendizabalek euskitzek ingo balu TikToka, ez dakize puntaino, konektatuko luken, adibidez. Nik, benetan, nik sinisten dut jende askorekin konektatuko lukela, eh? Vale. Eta bere komunikatzeko eltasuna vale. Zoragarria da, eta egin dezala, mesedez, hemendikan. Doble Maulerrek esaten du orain, euskal edukia egoteagatik bakarrik ikuslegoa kontsumituko aldu? Ez. Alegia, egote utxagatik jendeak... Ez badago, gazteleraz kontsumituko du, eta normaltzak... Nere ustez, daude bi foko. Alde batetik, edukia ona balin bada kontsumituko du, pentsatzen dut, baina bestetik, ez bada ona, egote utxak agian ez du eramango hori ikustera, baino bai, esatera, ei, banik ez dakizeri buruz egingoet. Osa, nere ustez, daude bi bide. Alde batetik dago, ikustea edukia, baina bestetik, baitere, euskerazko edukia egoteak, eramaten du jendea, esatera, ei, banik ere sortuko eta euskeraz. Ta hori ere behar dugu. Bai, zen batzuen sorpresa hori da. Ah, baino euskeraz sortzen da? Euskeraz dago TikTok? Ui, txiste bat euskeraz. Beste batek esaten zuen bezala, ah, konkurso zen euskera. Da, de ondo labi sakau. Da, bueno, karo, ez dakigu jende hori ze planetatan bizi den. Baino... Karo. Esan dezunean, eduki ona, zer da eduki ona? Osa, nahi eskatu kalidadea, nahi eskatu ez kalidadea, ez imaginean, ez soinuan, eta ez txistetan. Ez, baina eski kalitate txarra izan daiteke, zen nahi dut. Kalitatea esan nahi detena da, esan nahi detenean, osa, kalitatea esaten detenean, esan nahi dut, publiko jakin baten gana iristeko gaitasuna eukitzea. Ba, bai, eta behin da berriz iritsi, eta maiztasun batekin, eta no, zera, bai. Eukitzea publiko bat, zeinak ikuste duen, eta esaten duen, joe, gustatu zait. Ez txistea ona izateak. Izan daiteke munduko txiste txarrena, baina eukitza bere publikoa, eta hori da oso oso zaila dana, ez? Baina niri eskrolaren gauza bat liluratzen nauena, eta nagona supertematu horretan da, eskrolarekin egiten dezuna da, oza, nik esaten dut infiltratu. Zuk sartu ezakezu, zure... euskerazko klipa euskerarekin edo zeinen mugikorrean. Ta hori da superpotentea, porque eski hori Twitchen ez da pasatzen, hori Twitterren ez da pasatzen, hori YouTubeen ez da pasatzen. Bai, bilatu behar ez da pasatzen. Bai. Eta aldiz hor... Baina era bairean oso zea da, eh? Osa, bi segundutan ez zaude, eh? Eta bai, atzo bogan egon zana bukatu da, eh? Hori ez da inun gelditzen, bueno, hemen, bai. Baino, esan ez, era berdinean, edo zeinak ikusi zaitzak, eta batzutan ba. Gertatzen da, gauza bat bilal izaten da, eta jende asko ikusi zaitu. Baino, ez dago, esan dezuna, jarraipen bat, edo, esan ez, beste komunidade batzuk asko zere lotuagoak daude. Bai. Utsi bezala, bai. Edo Twitterren bezala, zer esanik ez, Twitterren, jo, oso erresa da, sarea egitea, eta bestekin kontaktuan egotea, eta bai, egiten dian gauzak oso modu homogenean egiten dira. Hau sentsatzen da irla txikiak diala eta ez daudela konektatuta behien artean. Eta ez da erreixa interaktuatzea batak besteakin, ez dago jarraikortasuna hundirik, ba, oso behar dezu flujo kontinuo bat, ez? Osea, denbora ustean pum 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 agertza edukiak eukitzeko jarraikortasun minimo bat, baino da oso zaila klip batekin lortzituzu 10 segundu, baino agian gero ez dituzte inoiz gehiago ikusten, hori egia. Bai, eta hori da probablemente TikToken alde zailetako bat, ez? Hori justo neukan pentsatuta, neuzkan azken bi galdera neuzkan pentsatuta eta batzan esan dezunarekin zetorren eta zan bagoer harremana euskarazko tiktokerren artean, nola topa zaitzakete jendeak? Harremana egon badago, bueno, ez gara asko, ezagutzen gea, eta nunbait interaktuazio hori egon daiteke zen egia da,
baten bideo hartu dezakezula, eta horrekin itxatxi eta zureakin jarraitu, edo batera bileioak jarri eta batera egin zehozer, joven Julenek eta biok hartu genuen kainakaien abesti bat zeukala aneperen koreografia eta guk egin genuen, bai, osea, obviamente brometan, osea, guk ez genuen, osea, ez genuen pentsatzen gure bidea hori izanik, koreografiak eta egitea, bueno, beste gabe. Gero oso gauza kuriosoa gertatu zena zen, bueno, telebistara joan ginela lau TikToker edo, eta lau euskal sortzaile. TikToker, lau TikToker. Bai, bueno, ni naiz TikToker konsideratzen, osea, jatorriz txiolaria naizela. Baina, bueno, TikToker egia esan gustora mugitzen. Eta hola mutxu ginean, hola juntatu ginean, telebistara joan ginean, Jesukristoren arrakasta izan genuen, ikusi ez duenak berri ikusi dezala, eta nahiaren ikusi dezala, hori, ba beste gauza politikoa egin genuen, nire ustez. Ez ezagutzetik fisikoki gainera, bai. Gelditzera eta taldetxo bat sortzera, telebista programa bateakun eta zakua eraman, ez? Eta gainera... Gainera, pertsonalki, eta nire iritzi pertsonal eta guztiz nerea, superinteresgarria izan zen, zuek erreferente izatea gauza hona izan zelako. Osea, justo, balen esaten genuna, euskeratik zoaztelako euskerara. Euskera ez da lan bat zuentzako. Osea, eta lana euskera zeingo bazen ute ere, ez nagola esaten honekin, euskal eduki sortzaileak prekaritatean bizi behar dianik, lan euskera zeingo bazen dute ere kamara itzali eta natural euskera zitza egitea izango zela. Eta horregatik iruditzen zait, ona, zuek erreferente bihurtu izana. Osea, ni super pozik horrekin. Ba, eta gainera, bueno, gure nahiko koherente izan ginean, eta gure ekin, eta gainera argi genuen gure erreferentea emakume bat izango zela ere bai, eta, bueno, pena eman zigun zeren, gure asmoa behintzat, o gutxienez, bi emakume eta bi gizon jutea zen, eta ez genuen nahi beste zakil festa bat, zeren, karo, gainera, beste faktore bat, da, betire, ba, gizonezkoak ezak, eta irutu zute, bueno, aparte, bueno, mahi makina bada, eta baino da emakumea, eta gaztea, eta nahi genuen horra aurrean fokoan jarri. Eta lortu genuen, eta lortu genuen euskeraz, eta lortu genuen reibindikatzea pixkat gure frikismoa eta gure ziberaktivitatea, eta uste dut ondo xamarra atera zitzaigun. Hemen, Arkakusok jarri du, noizko euskal eduki sortzaileen topaketa, euskal ez du jarri, baina nik ulertzen dut esan izula hori. Egia esan, gauza superinteresgarri izango zen, sare ezberdinetan eduki sorkuntzan edabilen jendea elkarrekin juntatzea eta aliantzak ereitea, osea, eraikitzea konspiratzeko. Porque, gainera sare ezberdinetan agian, bakoitzak bere sareko realitate zautzen du, baina agian bestetakoa ez. Eta... Guretzako, honetan horretatzen eta komunitatea sortzeko ere, egin izan da, bueno, eta Arkakusok jakin badaki, ez, egin dala. Bueno, a ber, egin da sare batekoa. Twitch elkartu da, nire daki dala. Bai, ados. Twitter elkartzen da, eta TikTok elkartu da, noski. Gero, dena batera. Bueno, Nire interesgarri iruditzen zait, eh? Osa, hemen azken galdera, neuzkan galderak, pentsaudan ezkan galderekin amaitzeko da, a ber, nire eski galdera basko guztatzen zait, igual gero ez diateratzen. Gertauzo zen noizbait zerbait kuriosoa edo graziosoa eduki sorkuntzarekin erlazionatuta? Norbaitek ezagutu zaitu eta autografo eskatu dizu, egoz zuzean ere euskal TikToker favorita ez dakit. Hori gertatzen da, Osea, gertatzen da eta flipatzen dezu. Aurrekoan, horretan neo, eta ama batek esan zian, nire alabak atera dezake argazki bat zurekin? Eta esan nion. Bai, baina zergatik. Eta esan zian, zu TikTokekoa zera, ez da? Eta argazki bat zen.
Eta beste baten ere, gertatu zitzaigun, lekeition ginean Julen Portillo eta biok, triatloia eron, eta bukatutakoan, agertu zen neskatxe bat dira monakin, ere, eta aizue, barkatu, argazki bat atera dezakazuekin, eta, bueno, telebista programa batikan zen kasu hortan, baina atera dezake ikus zaituz, ezakiz, eta jendeak, benetan, badakila hortza dela. Gero, ni egunean zeharri biltzen naiz kalean, eta ez gau ez, baina gau ez ateratzen bat zera, eta jendea dinda honean, jende guztiak jakin badaki, eta esaten dizu, ikusi zaitula. Eta gila hostia da, oza, jende asko ikusi zaitu, eta batzutan, ostras, lotxa puntu bat ematu, ostras, eske, 12.000 pertsonak ikusi naute bideontan, eske, behiratzen dizu, eta ostras, eske, 200 pertsonak elkarbanatu ditu, oza, elkarbanatu bideo hau, 200 WhatsApp taldera ere itxi da hau. Bai? Ostras, erantzun gizuna da, eh? Eske ez, baina zuk egite dituzu gauza batzuk ezuk, eta zuek irurak esango nuke, egiten dituzue irurak esan nahi dut argakusorekin. Eta jokinekin. Bereziki egiten dituzue gauzak, edo gauzak askotan egite dituzue didaktikoki edo baukate punto bat jendeari erakustarena. Agian jokin da hori gehien potentziatzen duna, baina como jendeak ikasteko edo ezakit nola esan, eta hori oso partekagarria iruditzen zait. Bai, batzutan perlada bada, eta beste batzutan badu trasfondo pixkat, eta, bueno, baina beti ezin da hortan egon, o nahi batzu bai. Eta ez nago esaten hori hortan ibili behar garenik beti, oza, ez de, munduko herri guztiek daukate tontaren egiteko eskubidea eta guk euskalduna galako beti serioen behar dugu, ez, oza, ez nagori. Ba, behar dugu telezaborra euskeraz, eta behar dugu, hori. Por cierto, arkakuso kezaren du, lur pro ikusi nahi dugu, Jose Miguel. Gaueko 11 eta 20 dira. Oso pro, baina oso lo ere bai. Ezakit, nahi dezue, eskenik egin ditut hainbat galderaia, nahi dezue egin galderaien bat ikusten zabetenek? Zenbat ikusi ditugu, kuriositatez, honek dimensioa emateko. Iru? Arkakusok. Bai, doble mauler, eta ezakit. Esaten zuen arkakusok dana ala, ondo logokela egitea topaketak estrategikoki aurrera begira. Lehen egon genak hitz egiten edukizorkuntzaren espazioz berdinetakoa. Galdetzen du, zein, orain arkakusok berriro, zein da TikToken azteko sekretua? Igual beste batik galdetu behar diozu, baina TikToken azteko sekretua, jo, sare sozial guztiek algoritmoak dituzte. Igual esango betela ez da kagela mora ondirik, baina usteet algoritmoak hasieran aziara aziek ditzen zaitul. Enik sentxazio hori eukin non, buah, pusten dute, ikusten badute, aktibo xamar zaudela eta publiko pixka baten gana iritsi daituzela edo, pusten zaituzte pixka eta eta gero ja gutxina hasten zea gora. Sekretua, bueno, badena batzera, egiten badezu pixkat konstante, eta egiten badezu, bueno, denetarekin dezakezu, gauza batean zehatzen batzea, nola esaten da, espezializatzen batzea edo, gauza antzekoan, jendeak hori bilatzen badu, hori jarraituko du, badaude kontu batzuk diala, oza, beti ia bideo berdina egoten dutena, baino grazia egiten du eta jarraiten du. Edo, gauza ezberdinak probatu eta jakin unda hon. Igual jendeak ere baria nahi du. Nero zez, jarraitu barretzu olako bide bat, ba, nik normalean gauzak humoretik egiten ditut, esan duten betzela txiste txarrak, boomerrak, txuriak, bueno, ba, denetarik egiten dut, bai, baino beti humore zea hortan, bideo motxak, eta ez dira zaiak, ez dira filosofiko, ez dira, da, okurritzen zaiten, txorrada bat, objektu batekin, hitz batekin, histori batekin, eta egin dezaketen hori, ba, ematen du jendeai, gustatzen zaiola edo, eta, ostra, gero esan dezuna, osea, baditu jarraitzaile batzuk, esan nahi dut, ikusten duzu pertsonatzen zifrak, eta ez da broma, gero ez dakitena da, zen gantxe maila dakaten, eta esan dezuna, benetan pertsona horiek tengabe daude zure edukiak ikusten, edo jarraitzen daituzte, nik ez dakit sentsazioak
ez dakit sentsazioa jendeak oso merke jarraitzen zaitunik ere, eh? Ba, Twitterren gertatzen da bezala, Twitterren ere ez dazkazu follow erresak, ez zait dirutzen nahi, eta nolabait zapai badakazu. Nik aurreko batian kontua itxizi datenean ez dut esango zergatik, 2500eko langan nintzan, gutxi gora bera, berria egin nuen, eta urte beten berriz hortxe nago, eta hortxe geldituko nahi zela, uste. Nire publiko zea hor dago, eta, karo, beste publiko mota bada TikToken, baino, jo, nik 4500 jarraitza ditut, Elementos batek 11000 ditu, Julenek 9 o 8 ditu, Jokinek 5000, 6000, ostra, asko dira, eh? Bai, asko dira. Horregatik. Zea dinditaten, eh? Hor ez dakazu pluso eta amabost inor, eh? Edo ia inor, bai? Osea, kontuan hartu behar da, YouTube-en Euskal Kanal autonomo gehienak, autonomo esan nahi dut, ez daudenak erlazionatuak telebista kate batekin, komunikabide batekin, elkarte batekin, 500 jarraitzaile azkate. Bai, 500 jarraitzaile asko da, euskeraz. Bai. Eta irutuzta oso gutxi zirela, esan, jo, benetan ez dula, ez dakit aiora batek, edo 27 zapatak, edo olako bideak egiten dituzten, benetan ez dakatela publiko. Mira, 27 zapaten ez nun behiratu, hori behiratu berko nuke, baina ez nun behiratu. Egia da, bera dala hibridoa pixka bat, porque egin izan ditu kampainak eta orduan ez dakit, oza, baina niri interesatzen zait hor, esaten nun autonomoa, interesatzen zaitelako ikustea libreki zein dan azkunde maila. Osa, porque, kao, elkarte bat balin baukazu batzean horrek lagunduko zaitu dazten. Baina, gela baten sartzen dan nerabe bat. Azten da bideoak egiten euskeraz. Interesatzen zait ikustea horrek ze ea nola zeiteken hori. Aber hemen, Double Moller galdetu, zer da euskeraz ez dagoen eta erdaraz gehien ikusten den edukia, larrugorritan agertu gabe noski? Ja, jo ba ezakit. Egia esan nik ez eta asko konsumitzen ere, oza, ena izo oso pa, oza, nik egon ere gautza gotatzen dut, eta pixkatik usten ere, eta egia bere egia da, edeiak hartzeituz la, edo treten nintzen zerala, baina, jo, azera ezakit zer dan gehien ikusten dana, baina, bueno, ikusgarria da, zenbat kontu dauden futbolaren inguruan. Eta hori ez dago adibidez. Ez dago euskeraz. Hori da superinteresgarria. Da superinteresgarria. Da gai bat, nik nahetena esploratu, sakonkiago, eta da gauzat liluratzen nahuena. Euskal Herrian dago kirolzale pila bat. Euskal Herrian dago euskeraz dakien kirolzale pila bat. Eta por lo que segatik, ez dakit beldurra dan, ez dakit lotxea dan, ez dakit zer dan, ez da egiten kirolari buruzko edukia euskeraz. Jo, bat zegoen proiektu bat, ez dakit nola ditzen dan, baino lau kazeta aritza ikasle zeiran, eta YouTube-en, eta TikTok-en, eta sortu zuten plataforma bat, eta elkarrizketak egiteko, eta ez bakarrik futbola, eta eta beste, baino ez du... Egiten dianean horrelako gauzak, nik ezagutzen dut, kirolari gatxun, adibidez, dala YouTube-en eta Spotify-en eta horrela egiteuten elkarrizketa saio bat. Gero, Izerdi Patxetan, da... Izerdi Patxetan da nik esan ditutena? Pues Izerdi Patxetan orain hasi da Twitchen zuzenekoak egiten. Eta, a ber, nola esan, hau, inor, ofenditu gabe. Zema da ikusten, iru persona ofendituko dira. Nei, superrondo iruditzen zait, errikirolek eukitza bere presentzia. Nei, superrondo iruditzen zait, nizter dakit. Punta-puntako aizkolari batek, esatea, bua, no seke, vale, superrondo, guai, perfecto. Baina eski hori da, ignoratzea, jende gehienak negitula ikusi kirol masiboak. Zergatik daukagu beldur hori kirol masiboak representatzeko euskeraz? Zergatik ezkutatu behar ditugu beti onargarriago izateko errikirolekin?
pelotarekin, arraunarekin, vale, que bai, que horrek bere publiko auka, si ni ez nago esaten ezetz, ni ez nago esaten ezetz. Bai, hori ere bai, ez da, baina bai, futbolak daukan tiroia aprobetxatuz euskeraz egiteko. Bai. Claro. O sea, egin zuten podcast bat, zala Baskonia zainetan uste deitzen zala, eta zan Arabako, uste zala Arabako saskibaloi taldeen inguruan. Saskibaloi talde guztiak, uste eta ipatzen ziale, bueno, guztiak profesional maila, baina esena de kategoriaz berdinetako taldeak aipatzen zian. Eta zan euskeraz. Hori da, gauza gutxitako bat, osea, zergatik han ikusten du, zergatik erosten du jendeak Diario Vasco eta ikusten du Teledonosti erreala gustatzen zaiolako. Benetan esan nahi nazu, megapozoia erosiko zula errealagatik eta guezgalagai errealeari buruzko tertulia mierda bat iteko. Joder, kolega. Amara egun ditugu montatzeko, liga hasiko data. Nahi dut hitz egin egun batean, izerdi patxitanekoekin, porque iruditzen zait zerbait interesgarria atera itekela hortik. Ba hori izan guztia, zuri gelditu zaizu zerbait gustatuko litzaizukena komentatzea eta zitutena eman aukera? Ba, puentxe bertan, eta gaueko ordu hauetan, ez daitu okurritzen egia zan. Bueno, eskerrek asko hau, gure emate gatik han. Gauza gaueko oso polita dira, egia da, ez gero ez dakatela oi hartu nahun diri, egon gehala ni oso guztara gona, ez, eta ez dugu oi hartu nahun gati. Egiten ere, badati, baina gero realitatea da, hiru pertsona dela begira. Bai, eta jo, ze zaila dan, zeo zer sortzea, nahi za jarraia egin, abisatu, auta beste, gero ze zaila dan, konsumo ohiturak aldatzea, eta zeo zer benetan, entzute txua egitea. Nik nire kanala, por zerto, norbait ez bai enteratu gure folklorea, vale. Nire kanala daukat pentsatuta oso artxibo moduan. Mm-hmm. Osea, ez dut bilatzen horren beste, eta ez naiz enfokatzen orain, eukitzean oi hartzuna, baizik eta hemendik denbora batera, dagonean, pues, orainago azten, orainago jende elkarrizketatzen, baina jende gutxi dago oraindik. Dagonean gauza, nahiko anitza, eta pues, daudenean, espazio askotako jendea, gauzez berrin asko itaitun jendea, eta guzti hori, orduan nahi izatea referentea. Izatea, erakus leio bat bezala, ba, jendeak ikusteko euskerazten bat gauza egiten dian. Pues nahet ikusi ze gauza egiten dian. Pum, horreazoaz. Eta baitaren nahet izatea frikien euskal espazioa. Baitare. Pues, ezakit. Iruitzen zait superinteresgarria. Dibidez, orain publikatuko euskerazko lehengo manga eta oso jartzen gutxi eduki du horrek. Mm-hmm. Eta horrelako gauzak, ez? Pues, horrelako gauza zitze egitea. Eta hori, ba, super eskertua, etorri izanagatik, egia esan. Berdin, oso gustatzen zaizu, nahi? Eskertuagoa, pazientzia, eukizun pazientzia epikoagatik. Lasai mate. Eta hori, ba, oain bideoa editatu ingoet, eta jarrikoet hemendik denbora batera YouTube-en, pues, bertsio definitiboa. Oso do. Bueno, Neko, ba, bain esker. Eskerrik asko, Josimel, eta urren arte. Yo.